¿Ya a ti? Gauzako beto zeudela pentsatzen nuen. Baina, eta gainera, leku guztietan entzuten duzu, mendikalde egitea aukera bakarra dela. Horixe da, gero eta jente gehiago dago eta kompetentziak gero eta gehiagoa da. Esperientzia bezala polita da, baina badakizu batzuetan pentsatzen nuen, hobeto etxeak, familia, giroa guztia galtzen duzu. Kasu Mexikora zoaz? Ba bai, ez pentsa, disko bat urduri nago, baina, bueno, bertan bi kontaktu ditut, baina, claro, detak izan letatuko den, ara izate. Danok bat, eskaini didate, baina bertan ez banago edirate mango, así que, ara noa. Jo, ba, horrexe gati gero bat ino joatzen egere, bai. Suerte asko, seguro esperientzia ona dela, eta asko ikasko duzu. Bai, hori espero dut. Dana eske momentuan egin dut, eta gainera soilik hiru hilabete ditut lan horretzeko. Bestela ateraldia, ezin dut duzu. Beno, zu lasai, lana bilatu eta aurkituko duzu. Osasun asegurua duzu bitartean, ez da zer gertatuko. Asegurua, baina ingo ez du balio? Ez duzu asegur hori? Parte esartzeak eragin zuzena du zure bizitzan, eragin txarra, zu bezalako beste gaztekin elkarlanean parte hartzeak ezinbesteko tresnak emango dizkizu globalizatuta dagoen mundu honetan. Kooperaktiboa emigratu duten euskal gaztek sortutako elkarte bat da, emigratzaile berriei orientazioa eskaintzen duena. Gure helburua gazteak atzerrira doazenean gutxieneko berme batzuekin egin dezatela, hau da, emigrazio zentzudun baten alde egitea dugu helburu. Informazioa emateaz gain, kooperaktiboatik migratzaile prozesua joan etorriko bidea izan dadila aldarrikatzen dugu, eta zeregin horretan asko dago egiteko. Praktikoa zentzuduna eta eraldatzailea delako, parte hartzeak eragin zuzena du zure bizitzan, eragin ona.